Txiatxen autonomia da egunerokotasunean umeei laguntzea, estrategiak ematea, bere erritmoak errespetatzea, haur bakoitzak bere erritmoa darama, eta erritmo horiek errespetatuz, ez, aurrera egin. Bai aurrarekin eta bai familiekin. Aurrak gehien baloratzen dutena, nik uste dut etxean bezala sentitzen direla, gure gertutasuna egunerokoan hor dute, bai aurrak eta bai familiak, eta guk ere gertu sentitzen ditugu. Beraiek bisualki ikusten dute zer egingo dugun momentu bakoitzean, orduan aurrak badaki zer egin dugun, zer gelditzen zaigun egiteko, eta horrek ere lasaitasun bat ematen die. Orduan denboraren antolaketan laguntzen die zer momentutan gauden kokatzen. Naturgune baten barruan gaudela, ez? Ez degula inora joan behar naturgune horiek bilatzera. Ateratzearekin, gelatik ateratzearekin, ekintza asko bertan egiten ditugu egunerokotasunean. Txikitatik ohitura bat barneratzen dute taldeka lan egiteko, eta beraien artean asko aberazten da elkar ikasten dutelako, ez? Nire ustez zait gehiena taldian itia lana, zen ere ustez harreman hobetutea. Adibidez, pertsona bat ez dezu ezagutzen edo ez dezu behakin hitzeiten asko, ez dakezu behakin harremana, orduan tokatzen zaizu behakin mailan. Ez desea hilabete bat, 2 hilabete, da ez zatezu, ez nekin nolakoa zela. Zu behai laguntzei zu, behak zuri, hori da lan aitia taldean, laguntzia bat aukestiai. Daukagun beste altxorretako bada, adinak nahaztuta egiten negula lan. 3, 4 eta 5 urteko adinak, arratsaldez nahazten gara, eta elkar ikasten dute elkarrekin, esango dugu. Pertsona bakoitza aldula zerbait aportatu, behaiek aldiaten nahi lagundu, aldeu harremana hobetu. Adibidez, goizetan hastegea gogoeta batekin, normalian izatea notizio bat edo kanta bat egun hasteko. Adibidez, astelen baten, zu altzatzea nekauta, ez dezu nahi joan. Aiatzez eskola, da jartzeizue bideo polit bat edo kanta bat, indarra emateizu eguna, da hastia aurreik dugu. Arratsaldean izatea 2 ordu segidan, eta horren tartean ite dugu wake up bat animatzeko. Gustatzen zaigu aur bakoitza jutea, entzuna izan denaren sentsazioa ulertua, zer ikasi dugun, zerbait ikasi bauten, zerrekin dijoazen, nola sentitu diren. Izan dira, iaz izan zian proiektu batzuk impacto oso bisuala, antzestu egin dugu, irudi batzuk aurkeztu diezkiego, gure burua mozorrotuta aurkeztu diegu, eta aurrak harrituta, guztiz murgilduta, motibatuta ikusi ditugu. Egiten ari zaren lana, ondo egiten ari zaren sentsazioa, aurrak konektatzen dituzula, konektatzen dutela gaiarekin, ikasten ari direla inkonstienteki, baina gauza asko ikasten ari dira, elkarlanean bata besteari lagunduz, eta polita izan da, bai.